bizikoki da, ezagunena da esan deten bezala, aurrak eskolatik kanpo edo eskolari gabe ezteko... Eta da behauzen herrian. Eta da behauzen, handuzen, bai. Horixe da, zera, ez? Baina gero, bai, ez da hori bakarrik, bai, da proiektu kolektibo bat, eta orantxe ez gara elkarrekin bizi, baina proiektu izango izateke, auzo bat osatzea, edo zerbait, edo komunitate bat, edo... Eta, bai, gauzak aldala gure geuretik egitea, ez? Bai, aldali bada, egin behar diren gauzak gehienak, jan behar ditugunak, hasita, edo egin behar ditugun txelanak eta aurrekin ditugun ikasbidaiak edo dena delakoak, dena guk, edo gure lagunekin, edo auzoan egitea gauzak, eta orduan zer ikusi handia du ez, profesionaletatik gutxi dependituz, bai eskola profesionalak,